Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du. Arratsalde on guztioi, gaur astelehena da eta gaurkoan beste gonbidatu bat daukagu gurekin, Asier Larretxea etorriko da guregana, idazlea da eta bere azken lana aurkeztera dator. Baina gu momentuz beti bezala hasiko gara gaurko eguneko edukiekin. Goazen gaurko eguneko efemerideak ezagutzera. Gaurko egunean, 1959. urtean, Pedro Almodóvar zinema zuzendari, gidoilari eta ekoizlea internazionalki saritu eta goraipatua jaio egin zen. Hamarkada batzuk geroago, 1981an Nirvanak bere bigarren lana kaleratu zuen, Nevermind, taldearen diskorik ospetsuena bihurtuz eta gaur egun ere ezaguna den diskoa. Goazen orain aste honetako programazioa errepasatzera eta horretarako agenda azalduko dizuegu. Gaurko egunean, Kondestable jauregian goizeko 9:00 gaueko 9:00 arte komikiaren 10. azokaren erakusketa dago eta sarrera librea izango da. Biharko egunean, Burlatako Uda Parkeko jauregitxoan 5. desenfoke rallia argazkigintza tailerra egonen da arratsaldeko 7:30etan eta sarrera librea da. Ostiralean berriz, eguerdiko 12:30etan, Aldapako San Ferminen edo San Fermin Txikitoko jaiei hasiera emanen zaie txupinazoaren jaurtiketarekin. Sarrera librea da. Ostiralean ere, gaueko 9:00etan, Enerzinema, gure lurra, gure etorkizuna, zinema jaialdia egonen da Geltokin gaueko 9:00etan eta sarrera librea da. Azkenik, ostiralean ere, gaueko 9:00etan, Burla Rockaren 9. edizioa rock jaialdia egonen da Burlatako Kulturetxean, gaueko 9:00etan esan bezala, eta sarrerak 29 euro kostatuko ditu. Gaurko egunean, komunikabideen azaletan zer kontatzen duten azalduko dizuegu oraingo honetan. Diario de Navarraren azalarekin hasiko gara, nafar bakoitzak mediaz urtean 75 kilo janari zakarrontzira botatzen dituela zehazten du egunkariak bere titular nagusian. Argazki nagusian berriz, Menorcako aireportuko argazkia ageri da Thomas Cook enpresaren hondoratzearen eraginak 300.000 bidaiarien, barkatu, 600.000 bidaiarien eragina izan duela azpimarratzen du komunikabideak. Goiko parteko albistetan Navarrarenak urte bat bete duela eta Tizianoren Venusa Nafarroako museora aldatu dela aipatzen du egunkariak. Alboko albistetan Katalunian atentatuak prestatzeaz akusatzen dituzten 7 pertsona atxilotu dituzte. Gobernu foralak bere autonomia defenditu du PFZ barkatu ez itzultzeko. Eta azkenik, 53 katu erreskatatu izan dira arnasa hartu ezin zen etxabe batetik. Diario de Noticiasen azalarekin jarraituko dugu. Navarra Sumak huts egin du ikurriña berriz jazartzeko saiakeran. Halaxe azaldu du egunkariak bere titular nagusian. Argazki nagusian berriz, Greta Thunberg aktibistaren irudia ageri da atzo Nazio Batuen Erakundeko liderrei eginiko diskurtsoaren harira. Alboko albistetan, Navarrarenak bere lehen urtean 200.000 ikusle hartu dituela azaltzen du egunkariak. Bestalde, David eta Oier Bernabeun jokatzeko dudak direla aipatzen du ere. Konstituzionalak polizia legearen kontrako errekurtsoa tramitera onartu duela azpimarratzen du ere komunikabideak. Bestetik, Nafarroan prostituzioa kale eta klubetan murriztu dela eta pisuetan gorde dela aipatzen du ere. Gobernua eta amak epaitegira UPNek saihestutako salbuespen fiskal batengatik. Gainera, LABeko bi militantei 12 hilabeteko kartzela eskatu diete greba batengatik. Azkenik, Alde Zaharrean luxuzko promozioak daudela dio egunkariak, 500.000 eurora iristen diren pisuekin. Gara egunkariaren portada aztertuko dugu orain. Katalunian 9 atxilotu auzitegi gorenaren terrenoa prestatzeko tituluarekin ireki du egunkariak bere azal nagusia. Alboko albistean, Atxurin emakume batek jasandako erasoagatik gaitzespen generala egon dela azaltzen du ere. Argazki nagusian, pentsiodunen protesten irudia ageri da, Madrilera euren errebindikazioak oinez eramaten ari direla gailenatuz. Elena Irureta eta Ramon Agirre aktoreei eginiko elkarrizketaren aurrerapena dakar egunkariak ere, gaur Aupa Etxebeste filma estreinatuko baita zinemaldian. Azkenik Emakundek prostituzioan salerosketa 10% edo 15ean zifratu duela azpimarratzen du egunkariak. Berria egunkariaren azalarekin jarraituko dugu, Bilbon andre batek bortxatu eta bahitu dutela salatu du, hilabete batean bigarrena dela azpimarratzen du Berriak bere titular nagusian. Argazki nagusian Telmo Esnal eta Asier Altuna zinemagileak ageri dira eta hauei eginiko elkarrizketaren aurrerapena. Alboko albistetan, tantoa gehigarrian ageri diren kirol albisteak aipatzen dira. Bestalde, konstituzionalak helegitea onartuta Nafarroako polizien legea eten egin duela dio egunkariak. Thomas Cook enpresak kiebrara jo eta 600.000 bidaiari lurrean utzi dituela aipatzen du komunikabideak ere. Lau ikasleen etxetik kanpoko bizipenak kontatuko dituela aurreratzen du Berriak ere bere portadan. Eta azkenik, Katalunian poliziak 9 pertsona atxilotu dituela dio eta terrorismoa egotzi dietela. Euskal Herria Irratiko webgunearen azalarekin amaituko dugu. Nafarroan egunero sexu truk 2000 putazalek ordaintzen dutela salatzen du irratiak bere titular nagusian. Patxi Zabaleta parlamentari ohiari eginiko elkarrizketaren esaldi esanguratsu bat ere ekarri dute azalera, non EH Bildu eta Geroa Bai azaroko hauteskundetara elkarrekin aurkeztu beharko liratekeela dioen honek. Eta azkenik, auzitegi konstituzionalak Nafarroako polizien legearen kontrako helegitea tramiterako onartu duela azaltzen du komunikabideak. Gaurko eguneko albiste nagusiak azalduko ditugu oraingoan eta Berribitiko albisteekin hasiko gara. Larunbatean irailak 28 izango da Zendearen eguna. Dena prest dago Larragetan Zendearen eguna ospatzeko. Hainbat ekitaldi antolatu dituzte, artisautza azoka, konpartsak, bazkaria, zezen puzgarriekin kale animazioa eta abar. Bestalde, eskola adineko haurren kirol jardueretarako 2019-20 ikasturterako diru laguntzen deialdia zabalik dago. Udalak 1500 euro bideratu ditu eskola adineko haurren kirol jardueretarako. Epea urriaren 10ean bukatuko da eta eskaerak udaleko erregistroan aurkeztu behar dira goizeko 9:00 arratsaldeko ordu 2:00 arte. Gainera, euskarazko udalekuetarako diru laguntzak eskatzeko epea ere zabalik da. Berrobitiko udalak diru laguntza emanen die familiei haurrek euskara hutsezko udalekuetan parte hartzeagatik, lehen hezkuntzako eta derrigorrezko bigarren hezkuntzako ikasleei. Eskaerak aurkezteko epea irailaren 30 arte irekita dago, udaletxean edo erregistro elektronikoan. Diru laguntzen baldintzen inguruko informazio guztia deialdi ofizialean aurki daiteke. Burlatako albisteekin jarraituko dugu. Pasa den irailaren 19an auzokide egitasmoa ospatu zen, jatorri ezberdineko Burlatako pertsonak eta familiak bilduz mahai baten inguruan. Helburua kultura eta ohitura desberdinak partekatu eta ezagutzea izan zen. Bestalde, atzo irailak 23 sexu esplotazioaren eta emakumeen nahiz neskatoen salerosketaren aurkako nazioarteko eguna zela baliatuz, Burlatako udalak adierazpen bat kaleratu zuen. Aurrera pauso bat eman dadin nahi du herritar orok gizakien salerosketaren, sexu esplotazioaren eta esklabutzaren aurka dagoela ager dezan. Afera gizarte osoari baitagokio. Burlatako udalak pertsonen salerosketa gaitzetsi nahi du irmo baino irmoago, bereziki emakumeek eta neskatoek sexu esplotaziorako xedeetarako pairatzen dutena, eta aldi berean biktimen aldeko konpromiso tinkoa agertu nahi du, bai eta pertsonen salerosketari aurre eginen dioten neurriak hartzeko konpromisoa. Hori dela eta, gainerako administrazioekin nahiz erakunde espezializatuekin elkarlanean aritzeko konpromisoa hartu nahi du. Horretaz gain, jakinarazi dutenez, irailaren 26an arratsaldeko 3:30etan egingo den ohiko osoko bilkura zuzenean jarraitzeko aukera izango du interesa duen orok internet bidez. Zizurko Zendeako albisteekin jarraituko dugu orain. Pasa den asteartean sute bat itzali behar izan zuten suhiltzaileek Paternainen lastoa gordetzeko erabiltzen zen toki batean. Bestalde, aste bukaera honetan, irailaren 26tik 29ra Astraingo festak ospatuko dira. 4 egunak ekintza desberdinez beteta egongo dira adin eta mota guztietako jendearentzat. Iruñeko albisteekin amaituko dugu gaurko albistegia. Atzo eguerdian langile bat zauritua izan zen lan istripu batean. Ate metaliko bat erori zitzaion gainean eta ospitalera eraman behar izan zuten. Bestalde, osasun kontseilaria den Santos Iruindainek Nafarroan osasun lege berria sortuko dela jakinarazi du. Gainera, Nafar gobernuak gogoan eskulturako plaka berrezarri du. 1978ko San Ferminetako gertaerak gogorarazten dituen memorialak zenbait eraso jasan izan ditu udan eta bere berriztapena beharrezkoa izan zen. Horretaz gain, tokiko gobernu batzarrak atzoko bilkuran onetsi zuen Nafarroako Bertsozale Elkartearekiko kontratuaren bigarren luzapena ikasturte honetarako, 40.000 euroan. Joan den 2018-2019ko ikasturtean, bertsolaritza asko lanak jaso zituzten udal programa honen bidez, Iruñeko 10 ikastetxetako 700 ikaslek baino gehiago. Lehen hezkuntzako 5. eta 6. mailetakoak ekimenaren bidez, bertsolaritzaren oinarrizko teknikak ezagutarazi nahi zaizkie ikasleei ahozko adierazpena landu dezaten. Kulturarekin jarraituz, Iruñean hitzaldiak eta bisita gidatuak programatzen ari dira pertsona helduek oroitzapenak elkarbanatu ditzaten. Helduek udaletxea memoria egiten lagundu dezaten da ideia eta horretarako hurrengo 3 hilabeteetan azken urteetan emakumeen bizi baldintzak nola aldatu diren lehen pertsonan ezagutzen duten herritarrengandik informazioa jasotzea da asmoa. Lehenengo solasaldia atzo izan zen Kondestable jauregian eta urriaren 21erako eta azaroaren 18erako beste bi daude programatuak. Elkarretaratze bakoitzaren hurrengo egunean pioneras izenpean dohaineko bisita gidatuak egingo dira. Ana Diez de Ure historialariaren laguntzaz. Amaitzeko, Iruñeak Gabonetako argien adjudikazioa burutu duela jakin dugu. 118.580 euroko kostua izango du San Saturnino egunean piztuko den argiztapenak eta berrikuntza bezala sorkuntza librerako eskainitako espazioak aipa daitezke. Hala nola, Gaztelu plazan, Udaletxe plazan edota Carlos hirugarrena etorbidean. Zerua tarteka lainotsu egongo da, batez ere arratsaldetik aintzinera. Goizean goiz hego haizea nagusi, arratsaldean gau partean iparraldetik joko du. Tenperatura maximoetan aldaketa handirik ez. Zerua lainotsu edo oso lainotsu agertuko da egunaren lehenbiziko partean eta arratsalde gauean. Noiz behinka euri txikia egingo du bereziki ekialdean, egunaren erdiko ordutan atertu egingo du. Ipar-mendebaldeko haize ahula ibiliko da bolada gogorrekin arratsalde gau partean. Tenperatura gutxi edo nahiko jaitsiko da. Erratzun Camping Baztan oporretan deskantsatzeko eta ongi pasatzeko lau izarretako kanpina. Ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Lohizuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskaxera. Baztan kanpina 100 metro koadroko 150 parzel hesiak eta itzalarekin, apartamentuak eta bungalowak. Argindarra eta urez hornitutakoak. Heldu eta umeentzako bi igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padel pista, petanka eta pinponarekin. Gainera, uztaila eta abuztuan haurrendako animazioa ere badago. Erratzun, Baztango bihotzean, Baztan kanpina. Beno, magazinaren bigarren partera iritsi gara eta gure gaurko gonbidatuari paso emanen diogu esan bezala, Asier Larretxea idazlea daukagu gurekin eta bere azken liburua aurkeztera etorri da. Asier Larretxearekin gaude hemen, bere liburu berria aurkeztera etorri zaigu gaur. Arratsalde on, Asier. Kaixo, arratsalde on, plazer bat da. Zer moduz? Gustora hemen, lasaiago, Madrilgo estresa eta bizitza alde batera utzita, hemen, lasai-lasai. Eta liburu bat aurkeztera zatoz? Horixe da, bai, honako honetan, gaztelaniaz argitaratzen dut liburu berria, eta pozik zeren Quien diría que liburua Pretextos argitaletxearekin ateratzen da, eta niretzat oso argitaletxe berezia da. Zer dela eta edo? Urteak dira irakurlea naizela, hau da, argitaratzen dituzten poesia liburuak interesgarriak iruditzen zaizkit orokorrean, narrazio liburuak duten ildo narratiboa eta literarioa, eta horrelako ilusio edo amets txikia bazen aspaldidanik bertan argitaratzekoa. Manuel Borràs editorea ezagutzen nuen aspaldidanik, oso pertsona berezia eta interesgarria da, eta berez, poz-pozik nago, azkenean pausoa eman dudalako liburua, igortzeko eta azkenean baietza jasotzeko ere bai, zeren ez duzu beti baietzik jasotzen, eta hor dago tarte hori ere batzuetan, liburu bat argitaratzea eta poesia liburu bat gaur egun opari bat da. Literatur esparrua dagoen moduan izanik. Dena den lehenago ere argitaratu izan dituzu liburu gehiago, ez? Hau zenbatgarrena da? Ariketa interesgarria da, zeren ez naiz batere, mekanikoa edo idazten dut, gozamenez edo beharrarengatik, eta web orri bat, egin zidaten, bueno, egin zidan, zuri senarrak, eta hor liburu berriak sartzeko orduan ohartu nintzen, batzuk bazeudela, eta berez, 10garrena da, behar bada itzulpenak ere kontuan hartuta, baina, batzuk badira eta egiten dut broma horrekin, ez naizela hain heldua eta behar bada liburu edo orri sobera idatzi ditudala kalitatezko, lan bat mantentzeko bezala, ez da, hor, hortxe, bai. Ezin naiz kexatu. Dena den, esan duzu, idazten duzunean ez zaudela pentsatzen hori argitaratuko dela zuretzat idazten dituzu gauzak. Bai, ezinbestekoa da azkenean liburu bat argitaratzen duzunean, muga bat gainditzen duzu, eta hor kontziente zara ja da lehenbiziko liburu hori argitaratzen duzunean publiko batentzat eta irakurle batentzat egiten duzula. Baina nik berez, claro, nire kasuan lan bat badut, soldata bat badut, orduan ez dut, dirua irabazteko idazten. Dirua baldin badator primera, baina berez askatasun hori daukat, nire denbora pasa bezala, bertze gauzen artean, idaztea ere, egiten dut edo trebatzen saiatzen naiz denbora pasa gisa. Bilakatzen da horrelako errutina batean, eta errutina hori azkenean, bada, oso aberasgarria eta berez naturala nire kasuan. Emankortasun bat uztartzen dut behar batekin, hau da, garai batean banuen horrelako behar pertsonal bat gauzak adierazteko, bertze modu batean, bai hitzez edo bai sozialki, kostatzen zitzaizkidanak egiten nituen, eta orain iritsi naiz puntu batera zeinetan goza dezakedan ere bai. Hau da, idaztea ez da bakarrik, oka egitea edo frustrazioak, sufrimenduak, agertaraztekoa bakarrik, baizik eta baita ere, ariketa estilistiko bat, bizitza ariketa bat. Orduan, bai, ibiltzen naiz erran dezagun, gauza desberdinekin,. Hau da testu desberdin eta proiektu desberdin, eta gero azkenean forma hartzen dute. Hola, modu oso organikoan. Eta noiz hasi zinen idazten? Noiz sortu zitzaizun grina hau? Bueno, behar bezala sortu zen, ez? Hori da, bai. Ba, nerabezaroan. Bai, gogoan dut nolatan, ba, Lekarozko Institutuko liburutegian hartzen nituen liburuak, eta hor murgiltzen nintzen, isolatzen nintzen irakurketekin. Bai, aurkitzen nituen espazioak, tokiak arnas hartzeko, gozatzeko, ihes egiteko, eta orduan ere hasi nintzen idazten, gehien bat nire burua ulertzeko, ezagutzeko bide horretan, eta bai, oso idazketa bai, mekanikoa zen eta gehien bat, ba, frustrazioa eta nerabezaroko, ba, korapiloak eta egoerak, ba, pixka bat askatzeko bidean, ezta? Eta mantentzen dituzu idatzi horiek, garai horietakoak? Zorionez, ez dut uste. Gero, claro, badago puntu bat zeinetan uko egiten duzun edo uko egin baino gehiago, lotsaz irakurtzen dituzun zenbait idatzi, ezta? Uste dut sanoa dela eta ba, interesgarria litzateke koaderno horiek bilatzea. Bai, baina nik uste dut, buru osasunagatik, ba, ez ditudala, bota izan ditudala edo, oso ilunak ziren idatzi horiek. Bai, oso gogorrak ziren idatzi horiek. Bai, bertze pertsona bat nintzen, bertze pertsona bat naiz zorionez, eta erakutsi dit, bai, idazkerak, bertzeak bertze, nolatan laguntzen ahal dizun, askotarako. Ez duzu zertan argitaratu behar, noski, nik pauso hori eman dut. Baino balio terapeutiko bat izan zuen garai batean, eta oraindik ere bertze modu batez. Beraz, zu aldatzen joan zaren heinean, idazten dituzun gauzak ere aldatu dira. Guztiz. Eta azken liburu hontan, nola azalduko zenuke zeri buruz doan edo? Ba, berez, oso konektatua dago solastu garenaren inguruan. Erran didate, lehenbiziko aldiz kasik badela liburu bat zeinetan ikusi nauten gozatzen idazkera orduan. Ustekabean, banituen poemak, zorionez, bizitzari gorazarre egiten ziotenak, alaitasunari, maitasunari, zoriontasunari. Eta uste dut nire libururik, argitsuena dela, eta ohartu naizelako ere poesiaren bitartez batik bat, berez diot hau poesiarekin oso testu ilunak, intentsoak, mardulak idazten dituelako garai batean, eta oraindik ere zenbaitetan, liburu honekin ikasi dut eta bizitzarekin eta irakurketekin ere, badirela gauza txikiak eta gauza asko ere oharkabean iragaiten direnak eta ez ditugunak biltzen, idazten dugunok edo kultur, espresio bide bat dugunok. Orduan, erran dezaket, ba, zentzu horretan idazkera heldu bat erakusten dudala, berez sosegatuago nagoelako, zorion une gehiagokin, orduan bada bizitzari eta maitasunari eta laguntasunari egindako gorazarre bat. Eta badituzu liburuak bai euskaraz eta bai erdaraz, azken hau erdaraz da, nola aukeratzen duzu ze hizkuntzatan idatziko duzun? Ez dakit aukeraketa den edo idazkera orduan gertatzen ziren bezala kontu automatiko bat baden. Hau da, entzun dezaket kantu bat euskaraz, gaztelaniaz edo ingelesez edo irakurketa bat, hizkuntz zehatz batean eta horrek bultzatzen nau hizkuntza batera. Egia da, gogoeta pixka bat eginez, gaztelaniazko liburuek gehiago adierazi izan dutela niri buruz, eta egia da izan direla egile batzuk bigarren hizkuntza batean idazten dutenak nik bezala, errezagoa dutela horretarako. Eta kasik Oharkabean ere gertatu izan zait behar bada niri ere. Euskarazko liburuekin, adibidez, batzuen ametsak bertzen zelai zulatuak dira Pamelarekin ateratako poesia liburu hori, hemen sustraitua dago, eta egia da, ni presente egon naitekeela, baina ezkutatuagoa nagoela, liburu honekin alderatzen badugu, El lenguaje de los bosques liburuarekin alderatzen badugu, eta hor, egia da, baliteke gaztelaniaz nik erreztasun handiagoa izan dezakedala nitasun hori gehiago azalerazteko, edo behar bada euskaraz gustukoago dudala ariketa, ez dakit esperimentalagoa edo, baina ez dakit, bertze lerrokatze edo paisaia edo planu batzuk. Igual hizkuntza bakoitza identifikatzen duzu elementu batzuekin, ez? Seguraski, bai. Ez duzu inoiz pentsatu, ui, zergatik ari naiz hau euskaraz idazten? Guztiz, bai, egia da, nik bizitza kontzeptzio hori dut. Behar bada ez da hoberena, baina laguntzen dit gauzak naturaltasunez eta modu sano batean eramateko. Hasiera batean galderak egiten nizkion nire buruari, zergatik hasi naiz gaztelaniaz argitaratzen, baina klaro, 13 urte dira Madrilen bizi naizela, konexio handia dut noski, Baztanekin, Euskal Herriarekin, baina nire ingurunea eta egunerokoa gaztelaniaz egiten dut. Orduan, eta azken finean ere, euskaraz idaztea ere oso garrantzitsua da niretzat. Eta azken finean, ez dakit, oso ariketa interesgarria zait. Azken finean, hizkuntzaren arabera, nire kasuan bederen, ariketa desberdinak egiten Eta igual ere kontziente zara irakurleak desberdinak izango direla? Hala da. Bai. Behar bada guztiz. Bai. Egia da, euskarazko irakurleak posible duela gaztelaniazko obretara iristekoa. Eta interesgarria da ere, gero ezagutzeko nolatan antolatua dauden literatur sistemak. Oso interesgarria da ere. Nolatan funtzionatzen duen liburu batek euskaraz, edo ze ibilbide duen, eta gaztelaniaz, argitaletxeen harreman horiek, zenbat argitaletxe dauden euskaraz, zenbat gaztelaniaz, eta ez da deus ere berria, erraten badut, euskaraz normala den gisan, hori argitaletxe zehatzagoak daude gaur egun, aurrera egiten dutenak, eta poesia euskaraz argitaratzea, oso zorionekoa da berez. Zeren ere irakurle sistema hor indartsuago bat beharko genuke, eta orduan hor oso interesgarria da, berez, hizkuntza desberdinen, aldetik ikusten duzu pixkat gauza gehiago ere gibeletik, ez da. Eta noiz erabakitzen duzu liburu bat argitaratzeko prest dagoela? Egia erran, nekatzen naizenean. Hau da, ez, hori ez da oso serioa, baino azkenean gertatzen zait pixka bat. Murgiltzen naiz, estetika batean edo estilo batean, eta egoten naiz denbora bat lantzen, eta lan horrek azkenean mardultasun bat jasotzen du, ildo bat, utzi behar duzu, deskantsuan ere, oso garrantzitsua da. Kasik idaztea baino garrantzitsuagoa da ondorengo ariketa. Hau da, hilabeteak iragan edo urteak iragan eta gero liburua berriz hartu, eta bizi dituzunak bizi izan ondotik eta irakurketa desberdinak egin ondotik berriz ere liburua hartu. Eta azkenean, intuizioz ere, eta azkenean ikusten duzu, poesia arloan horri zehatz, ez dago deus idatzirik horren inguruan, ez da? Baina azkenean ikusten duzu, osotasun bat jasotzen duela liburuak, azkenean, prest dagoela, eta baina ez dago deus idatzirik horren inguruan. Eta nire kasuan batzutan gertatzen da, hori, murgiltzen naiz bete-betean proiektu berri batean, Eta iristen da une bat zeinetan nabaritzen dudan edo sumatzen dudan ixten joan behar naizela, ni ere nekatzen edo aspertzen hasten bainaiz. Zeren maite dut ere, hortxe, niretzat erronka txikiak izatea, bai. Eta pasa izan zaizu igual testu bera momentu desberdinetan irakurri eta gauza desberdinak transmititzea edo? Bai, bai. Guztiz. Eta testu batzuk ezin irakurtzea garai batean eta garai bat iragan eta irakurri ahal izatea, ez ulertzea zergatik argitaratu ditudan testu batzuk, ez ulertzea baino, bueno, ba, ulertzen duzu, baina batzuetan gaztetasuna kontra izan dezakegu zenbaitzutan, zeren liburuak hor gelditzen dira eta zu eta baita bizitza ere aldatzen joaten zara, eta ez da berdina 20 urtekin zer pentsatzen duzun eta zer idazten duzun eta 37rekin edo etorkizun batean ere, ez da? Orduan, uste dut ohikoa izan daitekeela idazleen artean edo sanoa batzuetan, ba, kritikotasun hori izatea zure ibilbidearekin eta orain iraganeko liburu bat hartu eta horrelako, ba, sentsazio bat izatea, ba, lotsaren eta damuaren artekoa, ez da? Eta ez dut uste txarra denik, eta batzuetan gertatzen zait. Bai. Eta adibidez, azkeneko liburu hau, nori esango zenuke dagoela zuzendua? Bizitzaz gozatzen dakienei edo, bueno, edo bide horretan saiatzen direnei, ez da? Poesia da noski, baina bada horrelako ideia ez egoki bat edo poesiaren inguruan. Poesia mota desberdinak daude eta oso hurbilekoa da liburu hau nire ibilbidean, lehenbiziko zatian, ba, idatzi ditut musika jaialdien bitartez nolako zoriontasuna jasotzen dudan esperientzia desberdinekin. Quien diría que lehenbiziko poeman egiten dut horrelako bizitza, metaketa bat edo horrelako itzulinguru bat errateko nork errango zukeen iritsiko ginela, iritsi garen puntura guzti hauek gaindituta edo iraganda. Berez, ba, poesian interesa duen pertsonari, bai, gero egia da, badela hor erdiko poema bat, ezin bertzean itzultzen naizena Baztango haranera edo landa eremura, eta mintzo naiz kosmo baten inguruan nire amari buruz hitz egiteko, baina orokorrean ama guztien inguruko edo amen inguruko poema bat izan daiteke. Eta bukaera, hirugarren atala, ba, ezin bertzean politikoagoa da, baina lirikoa da oso. Gaur egungo garai likido hauen inguruan edo garai, ba, konplexu hauen inguruan, bada poemak daude, eta, bueno, ba, hortxe proposamena nire aldetik, eta berez libururik finena da. Berez edizio lan, interesgarria egiteko aukera izan dut argitaletxearekin, eta lehenbiziko aldiz izan dut horrelako esperientzia. Hau da, argitaletxetik ere, aizu, atal hau, bertze modu batez egin dezakezu, hau ez dugu ikusten, eta berez, atal oso bat kendu izan dut, liburu kasik bikoitza izan behar zen, eta pozik nago ere, ba, batzutan behar duzulako ere zure aldetik, noski zehaztu beharko zenuke lana osorik ez da, baina batzuetan, eta orokorki eskertzen da, eta eginkizun hori, ba, editorearen aldetik ez da, ba, bai, liburu bat, ba, ongi lantzeko azken finean, bai, horrela. Eta aipatu duzu musika oso garrantzitsua dela ere zuretzat, eta badituzu proiektu batzuk, ez? Musika eta literatura batzen dituztenak. Zer esan dezakezu horri buruz? Halaxe da, bai. Berez, urteak dira gurasoekin egiten ditudala emanaldi performatiboak, landa eremuko doinuak, aizkorakadak, arpanaren doinua, joarea, intxaurrak eta harriaren sinergia hori poemekin uztartzen ditudanak. Guztia gainera Larremotzetik liburuarekin hasi zen, Garoa liburu dendan Imanoli esker Zarautzen, proposamen bat izan zen, berez aita ez zela hurbiltzen nire literatur aurkezpen edo irakurketetara eta aitzaki bat izan zen aita hurbilarazteko. <laughs> Horri esker hainbat hiri eta probintzia iragan ditugu elkarrekin, oso esperientzia bereziak, elkarbanatu ditugu. Eta orain, berez, Zuri Negrin senarra berez ilustratzailea da, diseinatzaile grafikoa, baita idazlea ere, eta, bueno, berez ez didanez ulertuko berak eta ez lukelako berak erranen oraino, baino ez da arazorik horrekin, berak ere argitaratzen du liburu bat, poesia liburu bat argitaletxe berarekin, orduan elkarrekin emanaldiak egin nahi ditugu, eta berak ere musika konposatzen du azken aldi honetan, eta berez oso musika esperimentala, elektronika oinarri hartuta, ari da melodiak osatzen, kantuak konposatzen bere ahotsarekin, eta oso performatiboa, oso, berez, estetikoa, eta berak nahi zuelako aurkezpen desberdinak egin. Orduan, uztartzeko intentzio badugu proposamen batzuk jaso ditugulako, bertze Donostian izanen gara urriaren 18an, ostiralean Ernest Lluch kulturretxea irekitzen baita, eta emanaldi desberdinak eginen dira, eta ostiral hortan egon gara arratsaldeko 8etan, eta egiteko intentzioa duguna, oraino badugu lana egiteke hortarako, da berez, nolatan, musika elektronikoak eta, sonoritate horiek uztartuko duten herri doinu horiek eta poesia berez. Eta dena uztartu emanaldi batean. Ez dakit iritsiko garen, ikus-entzunezkoak egitera, zeren bera diseinatzailea izaki eta ilustratzailea nahiko zukeen, proiekzioekin ere jostatu. Hori oraindik hor dugu, eta egia da, zentzu horretan ere, denbora eramaten dugula idazteaz gain, batzuetan holako emankizunak ere prestatzen, baina berez interesgarria da eta aberasgarria azkenean, irakurketa soil bat egin beharrean, eta irakurketa horiek ere ongi daudela, bai, saiatzen gara berez interesa dugulako eta oso musika zale amorratuak gara, bertzeak bertze, orduan uztartzea gure eguneroko interes horiek guzti honekin, ez da. Arte desberdinak nahasten dituzu, ez, azkenean? Bai, hori da gure intentzioa, eta azkenean, esparru bakoitzeko indarra uztartzekoa. Hau da, indarra handia dago eta nigan uste dut eraman dudala, landa eremuko mitologia, ikuskera, bizikera, hor badago unibertso oso aberasgarri bat. Bazango esentzia edo. Hori da, hori da. Orduan hori horrekin bat, azken urteotan, deskubritu ditudan, erreferenteak, eta azkenean da horrelako solasaldi bat egitea. Iragana eta oraina, belaunaldi desberdinak, nik uste, bai, guk bederen gozatzen dugu eta izan gara, lehenbiziko aldiz egin genuen Bilbon, jaialdi batean, eta jendea gustora gelditu zen, eta orduan, gu pozik, egin ahal izateko eta hortxe, bai. Eta orain, liburu hau aurkezteko egingo zerbait berezia duzu pentsatuta egitea? Berez, ustekabean ez, baina Donostiako emanaldi hau urriaren 18an eginen duguna, horretan poema batzuk irakurriko ditugu, baina berez espreski Madrilen urriaren 25an ostiralean liburu denda batean, Cervantes y Compañía liburu dendak badu behekalde bat, espazio ireki bat, eta hor badugu intentzioa, hori ostiral arratsalde batez, garagardoekin edo ardotxoekin, Ba hor, emanaldi performatiboa egiteko Zurik eta nik. Bere liburua, pop liburua, eta nire Quien diria que liburua aurkezteko elkarrekin. Eta bai, hor izango da horrelako familia lagunen elkarrune bat eta baita aurkezpen berezi bat. Eta baditut gogoak eta hor prestatzeke ere dugu zehazteke ere guztia eta hortik aurrera ba, pixka bat argitaletxearekin ere mintzatuko gara, ba zer proposatzen duten beraiek eta pixkat. Beraz, oraindik finkatuta bakarrik Donostia eta Madrilgo. Bai, egia da gero, azaroan, badago jaialdi bat Madrilen ere, Ñ jaialdia, literatur jaialdi bat, eta gonbidatu gaituztela. Berez, Círculo de Bellas Arteseko eraikinean da, eta urtero idazle desberdin batek antolatzen du. Aurten, bueno, Sergio del Molinok antolatzen du, eta deitu gaitu, hasiera batean ni eta nire gurasoek egiten genuen ezagutzen du, eta orain ari naiz ni proposatzen Zuri bere makinekin, bere pianoarekin, bere musikarekin ere uztartzekoa, eta gustatu zaie proposamena, eta hor dugu azaroan emanaldi hori, eta egia da bera, Zuri Tenerifekoa dela, orduan, gogotsu gaude ere Santa Cruz de Tenerifen, zerbait egitekoa bere jaioterrian, eta hortxe. Egia da, Iruñean zerbait egiteko intentzioa dugula udazkenean, eta, bueno, ba, hortxe, ba, ideiak, bai. Eta liburu hau eta gero, bueno, idazten jarraituko duzu, ez? Eta baduzu asmorik etorkizunean liburu gehiago argitaratzeko? Ba, Edo zerbait berezia duzu pentsatuta etorkizunerako? Berez, baditut, hor, proiektu desberdinak, batzuk erdi itxiak, bertze batzuk prozesuan, euskaraz, gaztelaniaz, bai, egia da. Bai, eta noski gero erranen didate, aizu, nondik ateratzen duzu denbora, eta egia da, seme-alabik ez dugula oraingoz, edo ez dakit, nola egiten dudan, baina egia da, ba hori, emari bat badagola, eta erran bezala, batzuetan pentsatzen dut, behar bada, ez datorkidala ongi emari hori, behar bada, gauza hutsala haunitz idazten ditudala idazteagatik, baina tira, bederen, hortxe, egia da, euskaraz proiektu pare bat hor daude eta gaztelaniaz ere bai. Bai. Beraz, momentuz jarraituko dugu zure izena entzuten, ez? Eta liburu gehiago jasotzen. Espero dut, zeren badago hor ilusio berezia egiten didan zeozer eta hortxe. Bederen saiatuko naiz. Eta orain bukatzeko ez dakit zerbait gehiago gehitu nahi duzun edo zerbait faltatu izan zaizun esateko. Eskerrak ematea zuei. Zuri etortzeagatik. Bai. Eta oso gustora egon naizela zurekin solasean eta eskertzen direla zinez, horrelako espazioak eta proposamenak eskertzen dizuet. Ba, mila esker eta zorte on aurkezpen guztiekin eta proiektu guzti horiekin. Esker mila. Ongi izan. Berdin. Beno, hau izan da guztia gaurkoz, mila esker hor egoteagatik. Orain, Uharteko jaietan grabatutako irudiekin utziko zaituztegu dantza ikuskizun batekin, Amaiur dantza taldea eta Eugiko dantzariekin. Beraz, mila esker eta bihar arte.